Esan duzu, Felipe Alberderi berdugo deitzen jakola edo berri zan, ezta? Esan gure duzu zegaitik edo? Claro, gero jenti entero zalako, bera izen zala denuncianti horrek berriz guztize kontrolante euken danak denunzio danak berak egin zen. Claro, gaitxu, zelan hilketak eta egon ziren, danak eta jenti jakitu non zen, bero izan. Lehenlegotan ez, lehenlegotan duk eskenkizen non zen. Baina gero jakin zan nien, bueno, da beraz zan, Elizan mesuzetan da, kanta bitxiagoan Gregoriano, ondo abizteagoan, Gregoriano eta zera, mesa guztietan, gero presidente de la adoración nocturna, gero berriz ere regalo bane zerbait nazalen horlako paso bat prosesio telebite zanabe bai, da horlako zerak. Baina gero hil zanien hori Madrilen egon gero, da gero berriz erakarri eben. Berriz erakarri eben. Da, funeralien ez, kanpo santura eruten, gure etxe eurretik pastazien, da, begire, da, zein lagun egon ziren, da, Elizian be, 4 bat orzaten dena, ez? Osak, forjakuek eta bidazpikuek eta, zirkulo, errezek erantzun emo, zelako kariño egutzen, ez?